Bikote, batera gara, noiz da zehazki? Hemendikan, 10 egunea uste, gutxi gara da? Bai, ekainak 15 da, domekan. Vale. Eta, bueno, ja azkan ikutuk gauze itzen ja. Erdi dana preparata dakogu, baina, bueno, bagoaz ja, martxan ja. Zer topatuko dugu bertan? Zer da prestatzen dezuena bertan jendia gondo pasa eta aldi berian diruak biltzeko? Bueno, bertako egunen montado gune edo montaten gabizena da, hori, goiz-goizetik, behatxira kaldera edo diana baten gogu, txistularizek, triketize eta Gernikako gaztiek, musiki joten dauena, urtengo diz kalera, eta gero aurrezkubet, lasterketa hasi baino harineu, Gernikako kaletatik ibiliko gara lasterketa bat eitzen, nagozizena, 5 kilometrotakoa, eta gero txikinen turnu izango da. Hor ja 1 metroko lasterketi de, eta bukatzen dugunin lasterketak eta pasako gara ara pasilekure, eta pasilekuen dakogu ja montata tombola solidario bet, txosnie, umientzako jokoak, intxabliek, sustabi taldi bai etorko da Euskal Kirolak eta bai erakustaldiak emoteko, gero umientzako jolasak, eta nagusizentzako musika kontzertuketa. Esna gazte taldi egongo da, Zazpizar taldi bebai, eta gero beste sorpresa batzuk ekuko guz. Erra eguna, ez da? Eta tombola erraildoi bet behai ekuko gu, Gernikako komertzizue, tabernak, enpresak eta ingurukoak bebai, emondako gauzak eta sosketatuko guz, dirua etateko. Boletok eta erosi bihar dia, gero tombola parte hartzeko, ez da? Hori de. Vale. Eta KBG, esan dezue, aurten bultzatu nahi dezuen gaixotasuna, ez da? Gaina, June, badakit, zu dakazula alaba da semia alaba, bai. Dakala gaixotasun hau. Zertan datza zehazkika gaixotasuna? KBG da gaixotasun arraro bat, oso indalagitzu aurkitu ibiena, 2011 urtien topatu ibien, da gaixotasun arraro esan dutzutenez, dauze Espainia mailan 150 bat kasu egongo die, eta Euskadin 5 bat, da hietako bat, Gerniken, guri loterizetoko jaku. Nola izena du alabak? Ainize. Ainize, bale, Hemen digan musu potolo bat ainizentzako. Ondo. Eta, ainizek, zer da zehazki gaixotasuna? Esan dezu ez dala ezagutzen, ez oikua dala, ez da? Da mutazio genetiko bat. Orduen beragaz gaixote zara, da izen leike amak edo aitxek pase dutzuelako, edo hausaz tokeu jatzulako. Gure kasuen, hausaz izen da. Berari tokeu jako, da tokeu jako. Zuak ez da kasu ez tezu euki? Gurik egin dozkuez frogak, eta ez aitzek ez nik ez teko gu gen mutazin hori, orduen berari tokeu jako. Da oso arraroa danez, bazta uze ume edo gazte bi ezaugarri bardinekin. Egize da, gaizenak, aman komunezko ezaugarri batzuk deko izela, ezaugarri fizikoak, badie ume txikizek die, deko ize honek bekainek oso hiletzuak, ez dakiz ere, arpei triangelu formakoa deko ie, belarrizek irtenak, eskuek betxikizek eta potolotxuek, eta gero hornez gain, deko iez, barruko gauzek bebai, askok eukitzen dabez bizotzeko gaixotasunek, edo belarrizen, epilepsia beukitzen dabe, espektro autistan ezaugarri batzuk bebai deko iez, autistan ezaugarri batzuk bebai, eta gero emozioakin oso kudeak eta gatza eukitzen dabe, gero desgaitasuna deki intelektuala, edo limiteak izeten die, Oden bat oso horre abaniko bat, oso zabala dana, askok, haman komunian deko ez gauza batzu, baina gero, bakotxako ikiko deuz, berean gauzek, bestiak erdiak, eta bestiak garatu eta gutxi. Badauz dena dekona, eta badau, askoz gitxiau dekona, zorionez, horretan gauz ez da, gitxi deko zena. Gutxi edakazue, eta... Ondo. Eta, a ber nola di joan hau? Hau segi hau bide, eskubeka ja... Bota idin gehiago, pixka bai. A ber, pixka bai, geho behatiko berdu talu amazeiteko bezala. Daue baiko, txikitzuko, todo ez? Nola bost pusketetan, gero birringailuan sartu bihar deo. Bale, negarrez hasiko naz, ez hasi negarrez, ez hasi. Bueno, June, eta nola konturatu zinaten gaixotasun hau dakala, ja? Jaiotzetik nabarmentzen dezu, edo azten doan denean konturatzen zera, edo... Nik dekot, hain izen aiztie, zare? Bai. Deko urte terdi nagozi jaua da bakarrik. Orduen, karo, urte terdin ume badeko zu.
eta handik eta urte terdira beste bat. Da, hombre, ezin da inoz bez konparatu, baina ja soseri gerten jakon. Nik azikeratik jakin eban, soser deko laume horrek. Jaio orduko oso umegatza zan, egarpilo bat itxeban, jateko agaztxarto, gero beren garapena be oso astiro zijoan. Eta alako baten, utzaindegikoak, maika iegaz edo ezazten ausentziak deko zela, darduen horrean gendun pediatraine, apurben matraki emon bierri zen genuen, lehenengoan zaten bueno, egin gendun, da, bai, azkenien lortu gendune, neurologara joatie, hor epilepsia diagnostiketzien, egin zuen froga genetiko bat, horrezan ez ere urten, eta diagnostikoa lortu gendun, umiek 9 urte eukezenien. Eta hoine amaiken godeuz, 20 eitzen duz amaika urte. Orduen oindala gitxideko gule diagnostikoa. Izen da hori urte, jaiotzetik 9 urte arte, hor zerdeko topatenia izen bat emoteko, zerdeko nari. Azkenien, lortu genuen. Lortu dezue. Izena motea. Eta lortu dezuenian, bea hobea ejuteko edo bizita hori esan txarra izateko, zer inbiar dezue, ozein da inbiar izan dituzuen gauzak? Hor espezialista asko sartzen die jokoan, ez da? Arlo psikologikoa laguntzeko, horre psikiatra dau, psikologoa dau, eta maino dala eta horre endokrinoa bezartzen da, betizetan bebadeko, orduen okulistera joaten gara, orduen badauz horre, azkenien merdiko askoren elkarlana behar da. Eta esan dutzuetena, gure kasuen horrek sartzen de jokoan, baina beste umeren kasuetan, logopeda, fisio, ez da izer, mediku pilo baten elkarlana, mediku eta espezialistan. Eta gero kontraesanak ere baitu paten dituzu batetik eta bestera, edo... Karo, zuri pasetan jatzune igual esatez, guke Euskadin kasu gitzi dauz, da egizera eskarela, bueno, ez zetzen, ez da oso harreman gitzi dekogu. Karo, ni Gerniken bizinaz, da beste bat Donostin bizide, da bestiek naparran iparraldien, orduen urrun bizi gara. Baina, badau Espainian erakunde bat, eta elkarte horretan, hor, zozer jo bitxu, nire alabieriz, eta izer pasetan jako, non hori gehiago pasetan jako, igual non hori jako paseu bardine, bai antzeko zozer, da orduen hor gomendioak emoten dabez, da betxu, ez dakizer, izan leike, da hor lagundu itzen gara. Bueno. Baina baso azte txerrek itxarrak. Bada, bai. Eskarak jauk askorik. Bueno, eta Borja, nola entzen duten topo junekin da sartu zinaten historio hontan? Bueno, azkanin batun ginen, da gu beti ekuidugu presente, Gernikako baten bat izan bidala laguntasuna eskaintzeko, ez da? Eta egon ginen hueltaka ian hor tal, da ikusi gendun, holande, kasuari da, esaten da modure, kartel bat Gernikako frontoien topaketa bate modura egon zan. Txapelketa bat egon zan. Eta bertara hurbildu ginen, da, holanek, ez ginen ezagutzen, da, bitxu, onarte gatoz batera. Bai, holanek, de kasualidades, beti, hori. Bai, justo txapelketa honetan, taekondoko txapelketa bat zan, eta nire alabiek taekondoko taldien dau. Orduen egin bienen kompetizio bat, eta egotor zan, Espainiako elkarteko jentio bai etor zan. Bai, eta orduen horre eurek agertu zien, eta ni elkarteko jentiekin neuen bitxartien, eurek etor zien, da ziginen berbetan, da bertzaren duen, zoide jauna zela. Da eure guztu hartun bien gure proposamena, eta gutxako, perfecto. Danantzako hobeto, ala izan behar du gauzak, ez da? Bai. Ona. Bueno, nola zoaz horrekin? Bano, ni hemen boli ondartxan nahu, edo ez tein nunago. Ondo aiaiz, hori txura erratzen nahi da.